San Ferminetan ospatzen diren herri kirol jardunaldi hauetara. Buenos días y bienvenidas y bienvenidos a las jornadas de deporte rural que hacemos todos los días en San Fermines, en la Plaza de los Fueros. Gaurkoan, bi kirol, bi modalitate ezberdin izango ditugu. Sokatiran, San Fermineko torneo mistoa, lau bider lau torneoa ospatuko da, eta plazan bi eskinetan ikusten dituzuen enborretan, Aizkora altueran erakustaldia ere egingo da. Hoy tenemos Antxoain eta Araxes taldea. Los 5 equipos participantes en este torneo, taldearen gehienezko pisua 280 kilo. Manolo Cañamares eta Julen Berezako ere Félix de Miguel. Berdez Berrigaze eta Gorriz Amaiur. Magnífico Finlandia, Berrigaze eraman du. Primera tirada a favor de Berrigaze. Zuek ere animatu, zuen taldekideak eta zuen inguruko. Horrekorako prestatzen joan Antxoain eta Araxes. Aldaketa. Bigarren tiraldirako prest. Bigarren tiraldia ere, Zakarren alde. Biek bera egintako. Eta hurrengoak, Antxoain eta Araxes.
Urdin lehenbiziko finaldia, Arantxuzen aldekoa. Bigarren finaldia kobre. Bitaldeen arteko agurra. Hurrengoa, Aiur eta Berriozar.
Berriozarera joan da lehenengo puntu hau. Bueno, voy a tirar. Nina, ¿está arriba o jugar? Ah, desde aquí. Gloria. Me quita cuenta.
Artea horizik ez dut izango, berriz ere Leian Galizia tokatu zaieta. Después de la tirada a favor de Legazpi, les vuelve a tocar competir, esta vez contra Berriozar. Sí, la Leian. Voy a coger un poco de altura, Julen sigue preparando el primer piso. Julen, a ver.
azkeneko eskailera bertatzen, azkeneko goiko puntu hori hartzeko. Manolo hartu. Manolo termina de poner todo su gusto. Sí, y corte y Marco Yuste, deben que realizar 2 cortes. Agua Manolo, va para Julen. Enborrari bertze aldetik. Venga, va, hori da. Arnaz Estuka, Oreka lana ere bada orgoikoa. Todo el esfuerzo físico que tiene esta modalidad de añadirle el equilibrio. Así de bertaletik Manolo ere bai. Venga Manolo, apa Julen. Hortxe Osaba Ilobak, zein lehenago. Manolo pizco lehenago un poco antes. Manolo en el segundo corte. Venga Julen. Reman. Osaba intzitu zaio. Eman aizkorakin. Hortxe. Con Amaiur y Anjoain. Zergatirako torneo mistoare.
bitartean amaioretan joain. Ikusten aldatzera. Bigarren tiraldi hau ere, soinera joan da. El saludo entre los dos equipos. Berriozarrek ganando segundo tiraldi hau. Bigarrenerako prestatzen ere bitartean, hurrengoak ere adigon.
llave. Esta nueva tirada para Berriozar. Y taldenatzeko agurra. Bitiraldiak Betelu aldera joan dira. Mientras este duelo entre Galaxias y Amaiur, Salo bat egintako. Bedigatzen egitiko trealdia, ezagera puntua.
Bi taldeen arteko agurra. Zuen txaloak ere bai, noski. Beraz, gaurko lanak bukatuta.
Una vez terminado. Beraz, beti gaztek, lau tiralari eta beraien gaurko entrenatzailearekin. Inurrieta upategien ardo loteak, eta zuen txalo zaparra da, txapeldunek. Joan berriz ere bigarren hartzeko baduzu epren. Eta berterik ez, ikusten